on guztioi eta ongi etorri. Muy buenas tardes a todos. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri. Plazer bat da Donostiako zinemaldiarentzat prentsaurreko honi hasiera ematea, Perlas saileko Relatos salvajes filmari dagokiona, koprodukzio hispano-argentinoa. Perlas del Festival de San Sebastián. Sortea dugu, bertan baitugu prentsaurrekoan, zuzendaria eta gidoilaria, Damián Zifrón, baita bere protagonisteak ere, Ricardo Darín eta Leonardo Sbaraglia, eta bi ekoizleak, Pedro Almodóvar eta Agustín Almodóvar. Hasiera emango diogu jada, lehen galderari. Kaixo denoi. Kaixo, arratsaldeon. Beste zer baino lehen, zorionak, ze lehen egunetik daramatemen eta lehen proiektzioa izan da ikusleak hemen bezala txaloka hasi dena. Zinemaldiko filma iruditu zain niri, hori alde batetik. Eta bestetik, Pedrori galdetu nion, zer iruditu zitzaizun deigarria gidoi honetatik erosteko orduan, da film bat, nazionalitaterik ez duena, edo zen herrialdetan ulertuko delako, Txinan, Espainian edo non, zentenok egina izan baitugu alako errelato basati bat. Eta zuzendariari ia zaila izan zen film hau filmatzea Almodóvarrean zenitula edo aktore on hauek. Eskerrik asko. Izan nuen lehen berria, Tiempo de Valientes, zuzendari beraren, eta oso atsegin izan nuen, eta une hartatik esan nion nire anaiari. Erne ibili behar dugu mutil honekin, eta ez dakiz zein unetan, nire anaia Agustinek, bea baita, benetako ekoizlea, ekoizpena arduratzen dena, eta harremanetan jarri zen Danielen ekoizleekin, baina niri, Damien, zuk jetlag daukazu, baina eraginak nik ditut, nik kutsatu egiten baina aldamenekoak nire anaiak, tripa berbera daukagu, baina berdin. Eta Damianen gandik jetlaga. Berbata Daniel esango izu zenbait aldiz, ez arazorik ez. Oso luzea egin zaigu itxaronaldia, gidoiaren itxaronaldia, baina ikusi nuenean, fascinatu egin ninduen, gogoan dut, nun irakurri nuen, oheko zein lekutan, ohean irakurtzen bai ditut gidoia, bazarekin hori ez, beste intimarik ez geneukan. Bakarrik negoen beraz konzentratu izan nuen, eta apasionatu egin ninduen gidoiark. Oso parre asko botan nituen. Nik badut alako, ez dakit, esketxez egindako historioek, badirudi niri sortzen dizkidate honek ere bai, italiarretako askok, badira laburmetraia elkarria txikita bezala. Eta ongi eritu zitzaidan izen berurik ez ematea zatikia izaren benetan filmak alako batasun bat dauka eta hori gidoian ere nabaritzen da. Hats berbera dauka, tonu berbera, gogo bizi berbera eta ostiatxar berdina. Eta nik irakurri nuen, anaiak ere bai, tripa berarekin, ikuspegi berberarekin, Almodóvar bera ere, eta elkarri deitu eta esan genuen, hau ezin dugu pasatzen utzi, aukera hau, eta onain hori gara. Horren zure txanda da, estimatzen dizut galdera hori, esker honekoan atzaizu, baina erraza izan zen, bai, filma egitea, Almodóvar tarrekin eta bi antzezle on hauekin, asko zerrexagoa, esperientzia gutxiago duen jendearekin egitea baino. Eta askotan galdetzen zidaten, presioa zelataz, miresten duzun jendearekin lan egitea, presio bat egiten du, baina ez. Benetan asko erraztu egiten dira gauzak. Esperientzia ekartzen dutelako, energia, babeslea, eta beti daude proiektuaren alde, beraz dana oso ongi joan zen. Kaixo.
zorionak filme handi honengatik. Oso serioa da, humiliatuen ingurukoa, humiliazioaz, baina solemnitaterik gabe. Eta nahi nuke antzezleek eta zuzendariak konta dezazutela pixka bat filmaren ideia hori. Eta Pedrori galdera bat, gaur jakin dugu, Vivir fácil con los ojos cerrados filma aukeratuko duela Espainiar Akademiak, Oskarretarako, ez dakit Argentinan ere film honekin jungo zareten, aukerak baititu, eta Pedro, zuk indar asko duzu zure filmetan, eta Espainia oso asarre dago, ez dakit zure urrengo proiektua intimista izango den, edo soziala. Bai, oso asarre daude, baina ez nerekin, ez da, ez. Zuk badakizu zuk norekin. Bai, oso ongi, ados. Barkatu, bi zuzendaria mai berean egotea zaila da. Leonardo, uste du zuk hitz egin behar duzula, hitz egin filmaz eta egin zenuenaz. Galdetu berri dutenaz. Galdera, guri dagokigunez. Ez da izen. Gutako bakoitzarentzako erronka zen 20 minututan nola kontatu hainbeste sensazio eta emozio eta transizio. Eta hori elkarren ondoan egin genuen Damianekin, ura doa, pixkana, errelato zinematografiko miregarri hori sortzen, ikuslearen ondoan beti ere, badirudi ikuslea hor dagoela, filmatzen zurekin, gardentasun handiarekin, eta sikiera nire kasuan korapilatsuena zen nola ulertzea transizio horiek, sinesgarri egin ahal izateko gauza izugarri hau, personaien gorakada indarkeriazko hori. Tira, neria ez zen hain korapilatsua izan. Oso argi zegoen Damianek zer diseinatu zuen, bere gidoian, eta gero are argiago geratu zen, aukera izan nuenean arekin lan egiteko eta ados jartzeko, eta ibilbidea elkarrekin egitean, sortea izan nuen berarekin topo egitea. Uste du partekatzen dugula halako obsesio bat perfekzioarekiko zentzu batzuetan. Hori desira bat da. Eta zaila izan zen oso atsegina, egia esan. Nire kasuan behintzat. Ze bukatu zate ematen dugu? Ez. Bai, zuri galdetu dizute. Bai, diskurso asko dauka, Baita monosilaboak ere. Hori, inongo solemnitaterik gabe egin duzula. Ez, solemnitatea etsaia da. Nik uste solemnitatea dagoen lekuetan gauza susmagarriren bat dago, edo zerbait ari dira ezkutatzen. Badirudi artean betik gainetik endu behar duzula solemnitatea. Eta kasu honetan, bat nator, bai, filmak humiliatuak diren personen egoerak aztertzen dituela, baina benetako gaia da zer gertatzen den gero. Askapen desira hori kanpoko agresioarekiko, zure lurraldea inbaditzen dutenean, eta ze plazer ematen duen agresio horri aurre egitea, erantzutea. Tira, aipatu duzu, bai, haserre gaudela, jende haserre asko dagoela. Bai, eufemismoak asko erabiltzen dira, batez ere kalase menderatzailea, baina nire pertzepzioa da haserre baino gehiago gaudela erabat etxita. Nahasketa bada, dago depresio ilunena. Orduan, nik labur izan nahi nuen. Bueno, adibide ugari dauzkagu Espainian, ez? Damian ez zen nuke irudikatuko. Gutaz, gure inguruko film bat egin beharko zenuke. Oindela 3 urte esaten nuen, gertatzen nahi dena dela, Gallardón lege famatua,
eta gero kendu egin dutela, eta izugarria da egiaztatzea lege horren proposamena egiten dela hautez helburuengatik, boto tramontanoaren bila, behar bada zalantza batzuk daude, eta zorionez baztertu egin da, alde batera utzi da, eta hori motibo hon bat da hori ospatzeko, baina helburuak berberak dira, hautez helburuak. Nire irudipena da, nun dago jendea, nun daude herritarrak? Ze lege horiek guretzat egiten ari dira, gure ordezkariek, gure arazoa konpontzeko, tragediak saiesteko. Orduan, hil egin gaitezke gutako bakoitza norberaren tragediarekin, jende asko egin du, bere buruaz beste eginez. Eta nik uste gobernatzaileak ez dituztela bat ere eragiten, ez dute horretaz pentsatzen ere. Eta hori da izugarriena. Eta nire sentipen horrekin nago. Horregatik ospatu egin behar da, film hau humorez beteta dagoela, humore beltza. Hala behar du izan. Espainiar humore benetako oso beltza da ere. Eta ospatzen ari gara. Eta ni ospatzen ari naiz oro bat, nire 35. urte hurrena hiri honetan. Pepe Luzi Bumekin etorren nintzen. Muchas gracias. Está ronco el pobre de cantármelo todo el tiempo. Tipoa egunero etengabe ari zait hori kantatzen. Marranta dagoia da. 24 ordu daramazza hori kantatzen. Urte betetze artistikoa 80an Pepirekin etor ginen eta hemen gaude. Eta oroitzapen zoragarriak ditut zinemaldi hartatik. Beraz, esan dezagun dana poza dela, oraingoz, baina besteekin ere gaude, hainbeste poza eta hainbeste zoriona ez duten. Aipatu duzu, zein zen Espainiaren egoera, eta galdetu nizun, ia ekoizlea edo zuzendaria zaren aldetik, ez ote zenukeen Damian edo Daniel hartuko, eta halako errelato narrazio basati bat, Espainiarreraran, eta behar bada, Darin sartu behar bada ministerio batean, kulturan edo. Darinek alderdi oso on bat dauka, itxura oso ona ministro izateko, benetako ministragarria da, Ara, Damianen ekoizlea nahi zen aldetik, lehenbiziko araua da ez ere zinposatzea. Berak nahi badu egin Espainian, hemen bizi nahi badu, aurkituko diogu etxe hon bat. Baina niri egokituko litzaideake gehiago, baina zoritxarrez orain arte, gure kultura presente dago fotograma bakoitzean, noski orain zuzendu ditudan filmetan, baina ez da zehazki zinema soziala nik egiten duena nahi nuke, baina beste zerbait atatzen zait. Beste genero nasketa bat, baina hala ere, gonbidatuta zaude, Damian. Gugan inspiratzera, baina jakina. Damianek ere bere uniberso propiala dauka, eta utzi den biertzaio oso gaztea da. Bere filmak gara ditzan. Pozik zaude Donostian egoteaz, Damian? Bai, zorion zu oso. Zein dira zure referentziak idazten duzunean? Ben Hedge eta Billy Wilder. Oso divertitu gara gizon horiekin, horiek nervio atake batetik hurbil baino gehiago daude. Eta galdetu nizun ea rabiak animatu ote zaituzten filma ekoiztea, eta Ricardo Areni ea kontziente zaren abantailaz jokatzen duzula zure lankideekiko, zeren eta ikusleak zurekin sentitzen dira gehien identifikatuta, zalantzari gabe. Gidoia, garrantzitsuena gidoia da, beti lan egiten dugu gidoian oinarrituta. Eta gogoko ditut, asarre aldiak eta katarsiak antzerkian eta zineman asko dago, eta benetako bizitzan ere bai. Baina iruditu zitzaidan gidoia oso nazela. Ez da ohikoa
kalitate honetako gidoi batzu eskutara iristea. Eta ja da, zure azetik gebiltzan, badakizu ez da, urteak neramatzan, haren azetik. Jazarpen atsegina da, gomendatzen dizuet. Halako miresgarria zen historia, eta gu berarekin lan egin nahi genuen, eta hemen gaude, eta espero dugu urrengo edozein dela, oraindik, berarekin jarrituko dugula ibilbidea, oraindik asko geratzen zaio. Niri dagokidanez, barkatu, ez dut uste abantaila jokatzen dudanik. Lehenik eta behin, kontakizun bakoitza bere nortasun berea dutelako, beren indarra, eta zorionez partekatu dut antzezle lana, eta bertan badaude lanak, nirea baino asko zobeak direnak, eta entrega eta maila artistiko handia behar izan dutenak, nire personaia behar zituztenak, kontua askoz barrukoagoa baizen, baina gaizki legoken nire aldetik, nabarmenduko ez banu Leonardoren lan antzez lana, bere kontakizunean iruditu zait oso ona, eta azken honetan ikusi dudan gizonezkoen lanik onena iruditu zait. Era berean, nabarmendu nahi nuke, Erik Arribasen lana, bere kontakizunean, eta nire lankide Rita Cortés, Cal Martínez eta Julieta Dario, denek egin dute egundoko lana. Eta nik badakit bombita arrazoi nabarmenengatik, guztion fantasia betetzen duela, ez bakarrik Argentina eta Espainiakoa, bizek eta mundu osokoak. Zeren eta noz ez da sentitu nola edo ala humilatua, harrapatua, tramite burokratikoren batean, edo xadapenen batean, baina egia esateko, uste dut, ukitu hori baduela, lortu egiten du empatia ikusleekin modu oso errazean, baina ikusle espezifikoak, zinema ona, lan ona gustatzen zaiona, maila interpretatibo ona, gogoko duena, uste dut, halako oturuntza hau, Damian gonbidatu gaituena, zuzendaritza eta gidoia eta ekoizpen aldetik ahalegin handia egon da, eta oturuntza hau proposatu zitzaigun antzezle garen moduan, proposatzen dio era berean ikusleei, eta hainbeste emozio sartzen direnak, eta hartara film bat ikusten gaudenean platea batean, portatzen gara umeak egiten duten modu berean, telebistaren aurrean, edo modu aktibo batean, eta aspalditik ez duen hori ikusten. Helduok emozioak gehiago eskutatzen ditugu, aurrek ez. Eta uste dut, benetan txalokada behar duena da Damianen ausardia, zen benetan ausardia behar da, eta eskertzen diot, ausartu izana gogoraraztera, aur moduan porta gaitezkela gure emozioak erakusteko. Argitu nahi dut, oso pozik nagoela esan berri dudanarekin. Arratsaldeon. Tira, egia esan hemen nago. Denak aurrean ditugula, ez dakit benetan nori galdetu, baina bi aktore galdetuko diet, lehengo egunean Leonardo Sbaraglia ikusi genuen paper oso kontrakuan, filmaren turnuagatik batez ere, baina jakin nahi nuke ia zuentzat, hauek bezalako rolak serioak izan arren, baina parrez lehertzen geuden ikustaretoan, baina zuentzat askapen bat dira, baina gidoia aurrean duzuenean eta lantzen ari zaretenean, lana halako tonu serioarekin hartzen duzue edo konturatzen alzara personaiaren
izera parregarriaz, edo hori, orduan, askatasuna, zuentzat, ez, benetako askatasuna, askatzea, da, lehenik eta behin, honen, gidoi honen bat aurkitzen duzunean, eta gero, zuzendari bat topatzen duzuna, badakiena, oso argi daukana, zer egin nahi duena, eta utziko ez duena, ken diezaiotela ideia hori, zuzentzeko orduan. Horren lekuko naiz, lekuko nagusia naiz, zeren, eta gertatu zena sintetizatzeko, guk bukatu genuen filmatzea, eta handik 3-4 hilabetera produkziotik deitu zidaten iradokitzeko plano pare bat gehiago behar zela nire kontakizunen, irudika dezakezu ze arpegi jarri nuen, nila beste edozin historiatan nebilen, ez nekien zertar zari zitzaizkidan, baina oso modu berezian gonbidatu ninduten El Primer Amado ikustera, kontakizun eta konturatu nintzen, bai ez, egia zela, 4-5 plano falta zirela, eta egin genitun noski. Horrek erakusten dizu, garbiro, zuzendari bat ez dagoenean prest uko egitera, zehaz-meaz planeatu zuen horri. Eta horrek erakusten du oro bat, atzean badaukala ekoizpen bat, babesa eman ziona, ulertu ziona, eta amaieraraino jarraitu zuena. Eta hori ez da oso ohikoa, beraz, hori bai dela askapen handia. Kontu egin, talde batean ari zara, eta denok alde batera begiratzen dutela, ez dagoela ez dedila kontrasanik izan, eta oso ona izan zen. Honek ere oso pozik jartzen da. Batez ere, harreman honetan jartzen da gurelako zuzendariarekin eta ekoizpenarekin, eta izan ere nik ere familia badaukat, eta ulertuko duzuen bezala. Oso unkituta nago hemen gertatzen ari denagatik, ez benetan, unkigarria da, maila hau partekatzea jende honekin, eta askapenari dagokionez, behintzat nire kasuan, beti ikusten dituzu film bakoitzak bere logika dauka eta bere egia eta aurkitu egin behar duzu. Personaia desberdinak eta... Baina film honetan ez, nik uste denak sartu ginela buru belarri, sartu zean murgildu egin ginen, egia asko erabilita eta horren bila abiatuz. Baina Ricardok dioen aritik, Damienekin lan egitea oso erraza da. Batez ere, beti saiatzen zarelako lan on bat egiten, baina arazoa da zuzendaria personaiaren ezaugarri guztiak harrapatu nahi duenean, erresa da, zuzendari honen zuzendaritzapean lan egitea, plazera handia da eta errazu egiten duzure lana. Ez nago horren pozik Leok esan duenarekin. Kalifikatuz joango naiz gure erantzunak. Damian Zifronen galdera bat. Jakin nahi nuke, segmentoen ordena beti berdina izan zen, eta nola izan da personaia aktore eta aktore personaia. Ipuinen ordena horrela, idatzi nituen ordena da. Baina ez da horrela nahi nuelako, ez beste ordena batzuk ere erabili nituen, baina ahaztu egin nintzen hasierako ordenaz. Eta azkenean, filmak beste edozein ordena baztertu egin zituen. Lehenbizikoa oso indartsua da eta oso laburra, eta horregatik hasieran joan behar zuen, nahi eta ez. Hitzaurrearen papera egiten duena, ematen digu tonua, filmaren tonua. Azkenekoa ekartzen duelako aldaketa handi bat amaieran, personaiek, eta horrek bakarrik amaieran joan zitekeen, horren ondotik pelikulak ezin zuen aurrera egin, eta gainerakoa ere sortu ziren ordena zehatzari jarraitzen dio. Eta beste galdera zein zen? Ipuietako batzuk, antzesle batzuk gogoan nituela, idatzi nituen, Ricardorekin lan egin nahi nuen, noski, bera da
Argentinako antzezle ezagunena. Horrek ere oso pozik jartzen da. Eta gainera film interesgarria izan liteke. Nik proba egin behar dut, Ni beti intrigatu nau. Horiak irakurtzearena. Behin batean, eramango zaitut horietara eta ordu terdi grabatuko du film. Eta zure karrerak irabaituko dut. Eta hitz ematen dizut, urrengo Donostiako zinemaldian erakutsiko dugula. Erik Arribasekin lan egin nahi nuen, Leorekin ere bai, eta Erik Arribasekin ez nuen lan egin lehenago, piloto bat egin genuen, baina ezan aspaldiko kontua da, bi haurtxo ginen, eta arekin lan egin nahi nuen berriro, baina ez neukan argi ze personaia eman. Eta bati baino gehiagori bi personaia eskaini nizkien, irukatzen niztuelako bi ipuin desberdinetan. Ikusten nuen nola elkar ulertzen zuten, eta horren arabera, eta ikusleekin batera, eta armatu genuen halako taula bat, eta bertan irudikatzen genituen zenbait film desberdin, baina oso pozik nago azken emaitzarekin. Asko hobea da ikusi dudan filma irudikatu nuena baino, hazi egin da, eta hori neurri handi batean antzezleen lanari esker. Eta badakiko oso pozitza dutela, bai oso. Kaixo. Erlaxatuta gaude, nahi diozue kameraria agorrezan, bai, oso ondo. Jon Malkovicek esan zidan ez, Nikolasek baietz, nire galdura da, asarreaz diardu filmak, asarrealdi cinematografikoak asko izan dira, American Beauty, Un Día de Furia, Breaking Bad, telebistan, jende anonimoa, bapatik asarratu egiten dena gizartearen kontra. Ze iritzen diozue aserreari, zergatik iruditzen zaizue interesgarria eta antzezlei gustatuko alzitzaizukeen aserrealdi cinematografiko oietakoren batean antzeztea, edo besteren batean. Lehenbiziko partea Agustinek erantzun lezake, ze haren ahotsai ez du gaitu. Bai, asarrealdiak zentzu handia du zineman, horrek tensioa dramelako, katarsia, eta aipatu zu Dia de Furia, film batzu zeinetan asarrealdia gertatzen da. Uste du film horretan, asarrealdia, filma oso terapotikoa da zentzu horretan, ze askapen handia sortzen baitu filmarekin batera dardara egiten duenari. Eta uste du filmak, beste film asko bezala, gai sentiberak ukitzen dituzunean, askapena sortzen dute ikusleengan, soziopata bihurtu behar izan gabe. Kultura anglosajoian, jendeak, soziopatia dago, eritasun bat, eta hori nozizon duten personak, kalean utzi duten enpresa erretzen dute, edo hil egiten dute zoriontsu arpegia duen edo nor, edo uste dutelako zoriona lapurtu diela. Nik uste dut hemen Damianek medizina botika oso baliagarria ematen digula. Askatzen laguntzen diguna, eta inori kalte egin behar gabe, eta nik uste dut ongizate hori guk sentitzen dugula, sentitu genuena gidoi erakurtzean, eta filma ikustetik irtetean ere. Ni ere oso ados nago, nire nahiak esan duenarekin, ze aserraldiak aipatzen ditu filmak bai, eta halako askapen bat sortzen du ikuslearengan eta hortik identifikazioa, baina banandu egin behar dira. Aipatu duzun Dia de Furia hori film amerikarra, ez da justizia gure esku dezagunaren alde dagoen filma, hori beste kontua da. Anaiak soziopatez mintzatzen zen, batean sartzen direnak, hamburgues seria batean, eta hiltzen dituztenak, bezala guztiak. Asarrealdi horiek egunerokoak dira, egoera oso antzemangarriek eragindakoak, eta gainera askotan amestu egin duzu, halako
burokrazia baten aurrean, Argentinan eta Espainian, pentsa ez, eta nik ez dut gidatzen, baina identifikatu egiten naiz erabat, esan nahi dut, ez dakidala ze frustrazioa den auto bat eukitzea eta hori guztia. Baina hala ere identifikatzen naiz erabat, Ricardorekin. Ez naiz emazte gai izan, ez zeitan eta ez dutaren esperientzia, baina zure ez egunean jakitea, bera baino politagoa den neska bat larrutan ibili dela, ni ere emazte gaia izango baniz, hartuko nuke beha bezala, eta iraka hasiko nintzaioke, eta pixka bat gaizki bukatu zedila. Gauza horiek antzemangarriak dira egunerokoak. Baina ezen kasutan ez dira justizieroak, alde garrantzitsua da hori. Eta gero, katarsia, jakinin behar da maneiatzen, parregarri geratu zaitezke, ipuik atarteko bateaken, baina katarsiak dinamizatu egiten du ekintza eta oso lagungarria da. Eta gu garrantzi ematen diogu el deseon. Tonete infiltraz, nahi? Galdera bat egitera nintuan, baina izketan lehenan hau dela eta, Pedro, gai soziala eta, parte serioa painiko dut. Ikusi dugu azken honetan, zinema asko jotzen ari dela sozialerantz, gure programa hori hain zuzen hori da. Barkatu, neska mutilak badak ez zuentza dela, baina baita sarrera erosi duenarentzat. Zuen filosofiaren berri jakinen nuke filosofia, baina zinema jendearentzat da. Ez nahi bai zurantzengo diot. Ez galdera da. Uste duzu zinema bere rola egiten ari dela jendearenkiko? Oso soziala bihurtzen ari delako, oro har, zinema. Ez dut ulertu. Eta saiatzen ari naiz ulertzea. Gauden egoeran, gero eta gehiago zinema, gero eta ez gizartearen alde, baina errebindikatzen ari da, aldarrikatzen ari da, gizartea errebindikatzen ari dena. Zinema abstraktuena ere, edo eroena ere, beti irudikatzen du bizitzen ari zaren gunea, eta unea, eta modu oso sako batean gainera. Areago, nik fikzioan sinesten du gehiago, ala eleberritan, ala zineman, herrialde baten historiaz hitz egiteko. Nik uste dut askoz gehiago ulertzen dela, historia liburu batean irakurtzen dela, baino gehiago ikasten dela film bat ikusita. Eta bizitzen ari garen unean, presente dago gure zinean. Gauza orokorrez hitz egitea. Present dago eta zoritxarrez baita filmak ekoizteko moduan. Filmak egiten ari dira. Bai, begiratu behar diazu. Oso prekarietate handian egiten ari dira ekoizpenak, eta hori alako ispilu bada, hor islatzen da zehazki beste aldea, kameraren beste aldea, alegia ikusleak gure herrialdean, klase sozial guztiak. Eta azkenik, Damian, jatorrizko galdera, zure hiru film referenteak, proiektu honetara eraman zaituzten hiru film. Ez dira izan. Ez da izan filmik ontara gidatu nauena. Esate baterako, Los Monstruos ikusi nun, hau idatzita gero, eta gero puntu komunak topatu nituen asko, nire aitari guztan zitzaion, Los Monstruos, eta ez nuen ikusi gabe neukan, eta bai topatu nion lotura. Eta umetan, Cuentos de la cripta, Costos asombrosos, Al filo de la realidad, edo telesail zarrak Alfred Hitchcock presenta, eta antologiak oro asko gustatzen zaizkit, eta filmak berreskuratu egiten du espirituri. Kaixo, galdera bat egin nahi nion Damiani, nondik sortu zen film hau egiteko ideia?
ebakin batetik, edo zure autoa eraman zuten, edo nondi sortu zen ideia? Nik uste dut lotu egin naitekeela historio bakoitzetako hasierekin, badakit, bai, gogoratzen dut, behin batean garabiak askotan eraman dit autoa, eta oso gezki seinalizatuta zegoen, injustizia bat zegoen, eta jakina, konturatu nintzen, nola zegoen dena diseinatuta, ezin kexatu zaitezen, irabazten zaituze nekaduraz, ez duzu bizitza osoa erabili nahi, arrazoi duzula erakusteko, baina arrazoi duzu. Eta ulertzen dut horrek sortzen du indignazioa. Izan naiz, ezteietan, egundoko tensioa zeuden ezteietan, askok baizekiten emaztegaiak edo senarrakaiak ez zekien zerbait, ikusten zenuen keinu bakoitzean ze arrisku, zegoen ezen bukatu hau bezala. Eta kalkulatzen dut denok bete dezakegula hegazkin bat, izorratu egin gaituzten personaiez. Baina filmak egiten duen argi eta garbi da irudi horiek, gatazka, eguneroko bizitzaren gatazka horiek garraiatu, beste lurralde batera, irudimenaren eta fikzioaren lurraldera, irudi bakoitza, plano bakoitza, zinemaren existentzia eta ospatzen, fantasiaren existentzia, eta aske uzten ditu pertsonaiak egin dizaten fantaseatzen ditugun gauza horiek. Ezin ditugu egin normalean, baina zinemaren bidez bai. Azken galdera, mesedez? Kaixo, arratsalde on, eta zorionak zurenagatik eta film honengatik. Eta galdetu nahi nioke Agustini, kaixo? Nola izan da ekoizle lan egitea Pedrorekin eta zuzendari Damianekin, eta pentsatu duzuen inoiz garatzea historio txiki horietako bat luze metrai bihurtzea, zetenak liluragarriak iruditu zaizkit. Eskerrik asko. Ez da? Ez, oraingoz. Historiak dauden horretan geratuko dira, baina Pedro hasieran adierazi duen bezala, film honen produkzioan lan egitea izan da atsegin handi bat, urteak eramatzan, horren gorteiatzen, badaki Damianek, baita Buenos Airesen ere, gogoan dut, gau batean Buenos Airesen afaldu nuela Damianetin, eta beste aldean Coppola zegoen beste film bat prestatzen. Bai, barruan zegoen, bai. Eta izan da itxaronaldi oso luzea, egia esan, urteak izan direlako, baina azkenean izugarri gustatu zaigun film honekin bukatu dugu. Pedrok eta biok partekatu egin dugu, hau. Irakurketa, ikidoiaren irakurketa, baina ados gaude zein errez izan den Argentinako ekoizpenarekin konpontzea, ze ondo egon den. Nik uste Kalle ekoizle etxea ona dela eta urte asko jarrai genezakeen hoiekin lan egiten, zeren eta aurkitu dugun sintonia eta dugun sentimendua nola hurbildu zuzendarien gana eta zinemara, da hain zuzen ere guk dugun ideia, abentura bat partekatzea, lagun egitea, eta daukazun amets hori errealitate bihurtu dadila eta deno parte hartzezagula bertan. Eta ni bakarrik hitz egin dezaket gauza oso honez, gauza oso positibo ez. Da, eskerrik asko. Ez, barkatu, baina... Bai, baina esan dugu azkeneko zela. Sentitzen dut. Jende asko zegoen aurrean ere. Eskerrik asko.